lehiakin etorrikea, eta hemen txabalezekin, txintxokin aldatzen, opari asko asko daukero bezunetzako, eta txintxokin zer mali matzatzea hauek kaso ikutu Bai, eta gaur hauen bat duzue txintxo, oinean sartu, eta gu sartuko gerakuen etxina, dontziko ditugu zuentzako oparia. Espero gustatzea, baina okatu bakizue txintxo, oinean sartu beharko, bai? Oso, hauain dena